Ongi etorri, ikastolen 25. jardunaldi pedagogikoetara. 25 urte batzuk akaso 1983-1984 egongo zineten, beste batzuk kelatan, beste batzuk oraindik Euskal Honun. Baina 25. urte hurrena bete dugu eta 25. jardunaldiak ere iritsi zaizkigu, eta gaiei helduta bizket hezkuntza loraldatzen, ez? Eraldaketa prozesu hortan, ja aurreko urtien ikusi genuen nola ikastolak, nola espazioek berritzen, nola eraldatzen ari gean, eta aurtengoako ikuste genuen behar genula beste pauso bat ematie gelatik, irakasle ikuspegitik eta etorkizuneko irakasle horri begira, ez? Gaur gero aurkeztuko dut pixket eguneko jardune nola izango dan, baino hasierako hitz batzuk, Koldo Tellitu Mejiai, jardunaldiei irekiera eta hasiera emateko ikastolen elkarteko lehendakariei esango diot etortzeko, eta beste gabe jardunaldiei hasiera beak emango dio. Bai, Koldo? Egunon guztioi, esan da moduan ikastolen 25 jardunaldi pedagogikoi hasiera ematera goaz, 25. aia da, 1984 urtean hartan, prestakuntza lorrean jauzi handi bat egin genuela, eta 25 jauzi egin ditugu orduz geroztik. Une garrantzitsu batean hasi genituen jardunaldiok, garrantzitsu eta ziurtasunik gabeak ziren une horiek. Derrigorrezko bigarren hezkuntzaren ezarpena genuen alde batetik, Espainiako lege organiko nola ez baten bitartez, erabakia eta jardunaldien gaia izan zena. Eta Euskal Autonomia Erkidegorako hezkuntza lege bat ezarri berri zen. Hezkuntzaren sistemaren erdia kanpo geratu ginen. Hezkuntza publiko legea izan baitzen 1993 urtekoa. Hezkuntza politikoaren testuinguruak badu antzekotasunik ordukoarekin. Batetik, Espainiako hezkuntza lege organiko berri samar bat dugu, ez erabat ezarria, baina tamalez indarrean dagona, oraindik ere. Baina bestetik, hezkuntza lege berri baterako oinarriak izan daitezkenak finkatzen hasi gara Euskal Autonomia Erkidegoan. Hezkuntza akordiorako proposamenerako lehen fasea amaituta dago eta oinarrizko dokumentuari ekarpenak egin dizkiegu eragileok, baita ikastolak ere. Enoa ekarpen hori guztiek azaltzera, baina oinarrizko edo balorazio orokor bat egingo dut. Orokorki bat gatoz proposatu den bide pedagogikoarekin. Eraldaketaren beharra aipatzen delako, kompetentzian oinarritutako irakas prozesua, ikasleen irtera profilaren garrantzia, ebaluazioaren papera eta oinarrizko printzipioak, beraz, arlo pedagogikoan oinarrian ados. Hala ere, ez dira tratatu gure ustez oinarrizkoak diren bigai, eta kezka handia sortzen digu. Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren osaketa eta ezaugarriak dira lehen bizikoa. Badakigu hezkuntza sailak nahita alboratu duela gai hau, orain jorratzea. Baina guk ezinbestekoa ikusten dugu mahai gainean jartzea. Izan ere, dokumentu osoan egiten diren proposamen gehienak administrazioaren titulareteko ikastetxei begira daude eginak. Eta ez du aurre ikusten, ez da gauzatzen ere, zeintzuk izango diren beste ikastetxen egitura eta ezaugarriak. Horregatik, kezka bat sortu zaigu, eta lehenbailen argitzea konbeni dena. Berriro ere, 1983 bezala, sare publikoari begira egiten den akordio bat lantzen ari gara, ala hezkuntza sistema osoarena. Bigarrena, dokumentuan zehar, kaso gutxitan azaltzen da, zeintzuk izan beharko lirateken
administrazioaren papera. Eta proposatzen diren norabideak gauzatzeko administrazioaren betebeharrak. Badakigu aurkeztutako dokumentua ez dela zehaztapen guztiak azaltzeko egina, baina bai bakoitzaren konpromisoak azaltzeko. Eta kasu honetan ez dira ikusten administrazioaren konpromozioak eta betebeharrak. Kezkatzeko hirugarren arrazoi bat ere badaugu. Martxan jarri da bigarren fasea eskola kontseiluaren barruan. Badakizue, guk ez gaudela eskola kontseiluan. Eta kezkatzen gaitu. Eta horregatik ere, dei egiten dugu, foro horretan ere hezkuntza eragileon parte hartzea bideratu dezaken. Ezinezkoa da, bigarren fase hau hezkuntza eragile barik egitea. Kezkak badirauen arren, ez pentsa ez gaudenik konprometituta bide honetan aurrera egiteko. 25 urteotan izan dugun aukera handiena, agian bakarra, dugu eskuartean. Hau da, hezkuntza sistema osorentzat lege bat egiteko. Eta horretan gogor jardungo dugu ikastolok. Honezkero, ohartuko zineten, gaur ez daukagula Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saila ordezkaririk gurekin. Jardunaldiotan urtero gonbidatu dugu hezkuntza saila. Eta urtero etorri izan da ordezkari bat eta edo gehiago. Eta hitz egin dugu foro honetan. Eta beti eskertu dugu administrazioaren presentzia. Atzo ordea, adierazi ziguten, ez zela inor etorriko gure jardunetara. Duela egun batzutik, gonbidapenari baiezkoa eman bazioten ere. Eta era pertsonalean ere baieztuta zegoen. Nabaria da hutsunea. Eta aitortzen dut, penaz hartu dugula ez etorri izana. Bereziki, gure hezkuntza bereziki testuinguru honetan gaudenean. Eta gure jardunaldiak mende laurden bat bete dutela ere ospatzen ari garenean. Gaur biztan da, denbora gehiago daukat hitz egiteko. Eta berau, probestugu nahiko nuke jardunaldion balioa azpimarratzeko. 25 jardunaldiak dira, eta noski gehiago ere izango dira. Pedagogia hitz egin, pedagogia hausnartu, eta apustu pedagogiko berriei ekiteko foroa dira jardunaldiok. Baita, ikastolen lana balioan jartzeko, eta ikastolen lanaren erakus lehioa izateko ere. Jardunaldiotan oinarri sendo batzuk jarri ditugu. Gero, ikastola eraman ditugun proiektu berriak ezartzeko. Gutxi batzuk aipatzearren, ikastolok aurrera eramaten ari garen hezkuntza eraldaketaren izta dira zenbait aipatuko ditut. Kompetentzien gainean egindako jardunaldiak, haur eta lehen hezkuntzari buruzkoak, kibari buruzkoak, iazkoak beraiek. Horiek ondoren, ikastoletara eraman ditugun proiektuen ernamuinak izan dira. Euskal Kurrikulumean eta kompetentzietan oinarritutako pedagogia, haur hezkuntzako markoa, kiba programaren sarpena, hobekuntza pedagogiko iraunkorra, euskal gizarteari begira eta euskal gizarteari egiten diogun ekarpen gisa antolatzen digu jardunaldiok. Irekiak baitira. Gero, minutu tardiko bideo batean labur bildu dugu orain arte egindakoa, ni hemendik jasterakoan erakutsiko dizuegu. Baina amaitzeko azpimarratu nahiko nuke baita ere, erakusleio honetatik kanpo, barrura begira irakasleon prestakuntzarako egiten dugun lana. Eta irakasleok prestakuntzan egiten duzuen lana. Eskerrik asko guztioi eta aurrera bidea.